bostatik goizeko 6 arte. Hala ere gogoratu informazio gehiago uneoro bizkaia.eus atarian. Bizkaia egiten. Gabon, asteazkena da eta tamalez lan arloan beste eraikuntzako behargin bat. Hildabart Barakaldon, 62 urteko langilea, maiatzaren lehena kalean, Zuatzo auzoan zehatz. Mehatz horretan zegoen aldamio batetik makina bat gainera erori zenean Lakuako segurtasun sailak hala jakinarazita. Aurten, Euskal Herrian lan istripuetan hildako 7. da. Gertatutakoa salatzeko Berriotzoak plataformak eta hainbat kolektibo sozial eta sindikalek elkarretaratzea deitu dute ostegunerako arratsaldeko 7:00 Barakaldoko bide onera plazan istripu horiek eragiten dituzten azpi kontratazioa, prekarietatea eta segurtasun neurririk eza gaitzetziko dituzte. Ekonomia arloko gaiei helduta, berriz CEOek errefusatu ondoren, gutxieneko soldataren igoera sindikatuen babesarekin soilik onartu da berriro. Lan erreforma onartuta hartu du hizpide gutxieneko soldata gobernu espainolak, halere, iragan ostegunean onartutakoak zer esana ematen jarraitzen du, izan ere kontrakotasuna azaltzeko manifestazioak antolatu dituzte Euskal Herriko pentsiodunek Bilbon eta Iruñean. Pentsiodunak berrirore kalera aterako dira larunbat honetan. Ezkar argiak dituzte pentsiodunek 2022ko eta hurrengo urteetarako pentsioen erosteko ahalmena bermatzea. Eta 2021ko pentsioen erosteko ahalmenaren 3% galera konpentsatzea. Pentsio sistema publikoa eskatzen dute eta horretarako tartean 2011ko, 2013ko eta 2021ko erreformen murrizketak indargabetzea exigitzen dute. Horrez gain, bai soldatetan, bai pentsioetan dagoen genero arrakala deusestatzea aldarrikatzen dute. Larunbatean gainera, lan erreformaren kontra ere mobilizazioak egingo dituzte. Halako egoeran, gizarte segurantzara, kotizazioak murtxagoak izango dira, arriskuan izango dira gaurko pentsioak eta batez ere etorkizuneko pentsioak. Euskal Herrian ez ezik, Espainiako estatuan ere protestak egingo dira. Izan ere oso garrantzitsua da pentsiodunen iritziz erantzun bateratu bat ematea. Erantzun bat emotea, ahalik eta fuerteagoa estatu zen. Baina beti azpimarratzen pentsiodunen mugimendua erabat soberanista dela. Hemen erabakitzen dugu egin behar duguna. Bestetik, Eusko Legebiltzarrean hezkuntza akordioa lortzeko sortutako lantaldeko buruak lehen testua aurkeztu egin du eta horren arabera besteak beste jabetza publikoko eta pribatuko eskolek konpromisoa hartu beharko dute segregazioa murrizteko. Euskal Hezkuntzaren eraldaketarako oinarriak izeneko dokumentutik abiatuta, ekingo diote Eusko Legebiltzarrean Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza lege berriari egiteari. Hezkuntza inklusiboa, ekitatiboa eta kalitatezkoa bermatu nahi da eta euskara izango da eredu hezkuntza legearen ardatza. Gaztelera ere presente egongo da ereduaren egitura eta gutxienez atzerriko hizkuntza bat. Halaber, Jaurlaritzak derrigorrezko hezkuntza doakoa izatea bermatu nahi du eta eskolaratze kuotak kenduko lituzke. Gogoetan atera den korapilo nagusitakoa segregaziorena izan da. Ikastetxe berberetan ikasle kalte beren kontzentrazioak egiteko bidean hezkuntza sistema berriak eremu bakoitzean hezkuntza proiektu integralak garatzea proposatu du. Asteartean hezkuntza akordiorako Eusko Legebiltzarrean sortutako lantaldearen presidenteak testu bat aurkeztu zuen. Orain arte adituek eta eragileek egindako ekarpenak eta Kataluniako bidaian jasotakoak biltzen dituena. Aurkeztutako dokumentua ez da behin betikoa, baina bai abiapuntua, eta alderdiek zein eragileek ekarpenak egiteko tartea zabaldu dute orain. EAJaren ustez dokumentua hurrengo asteetan hobetuko da. Dokumentu on bat dugu. Ziur asko, aste hauetan zehar hobetuko dana. PSEek hitzarmen zabal baten alde egin du hezkuntza legea berritzerako orduan. Todos deberemos dejar pelos en la gatera en aras a sacar adelante
una ley compartida. Gainera, oinarriak egon daitezela akordio esparru zabal batera heltzeko adierazi du EH Bilduk. Esan dezakegu oinarriak egon daitezkela akordio zabal bat lortzeko. Hala ere, Elkarrekin Podemosen iritziz, parte hartze lasaia behar du legeak eta jarri diren prozedura eta epeen kontra agertu da. Uste dugu jarri diren denborak eta prozedurak ez direla egokiak. Horregatik guk gure beste proposamen bat egin dugu. PP Ciudadanos koalizioa kritiko agertu da eta hezkuntza legea interes politikoetatik aldendu beharko litzatekeela dio. Que es importante. Deberíamos de desligar la educación de los intereses partidistas y de los proyectos políticos. Bestalde, Voxek salatu du legeak euskara soilik izango duela ardatz. Y ahora avanzamos hacia un único modelo equiparable al D. Hala ere, Euskalgintzaren Kontseiluak kezka handiz hartu du legearen akordioaren oinarriak zehazten dituen dokumentua. Ez baitu zehazten eredu orokortu eta bakarra izango duela. Akordioa hobetzeko eskatu dien. Egungo sistema ere euskara ardatz duen sistema eleaniztuna dela gogarazi du Kontseiluak. Estelas eta ELA sindikatuak ere kritiko agertu dira. Tartean, legeak sede privatizatzailea izaten jarraitzen duelako eta protestak deitu dituzte. Orain Euskara Izpide, 22. korrika kulturalaren aurtengo edizioa aurkeztu du gaur AEKak Derioko baserri antzokian. Asier Ramondo korrikako arduradunak aurtengoa trantsiziozko edizioa izango dela azaldu egin du. 23. korrikatik aurrera sortu berri duten bekaren bitartez, osatuko baitute korrika kulturalaren programazioa. Korrika kulturalaren aurtengo edizioa aurkeztu du AEKak Derioko baserri antzokian. Asier Ramondo korrikako arduradunak trantsiziozko edizioa izango dela azaldu du. 23. korrikatik aurrera sortu berri duten bekaren bitartez osatuko baitute korrika kulturalaren programazioa. Kulturalaren bidez lan bat saritzera joango gara 23. korrika horretan, eta Euskal Sortzaile ororentzat erakusleioa genion. Aurtengoak aldiz, azken urteotako formatuari eutxiko dio, eta Loraldia elkartearekin batera osatu dute proposamena. Nolanahi ere, berritasunak badakar korrika kultural honek. Webgunean irekitako menua atalaren bitartez, ikuskizunak euren herrietara eramateko aukera izango baitute programatzaileek. Eta aurten berrikuntza moduan, esan nahi diogu sortzaile orori, oraindik ere menua zabalik dugula eta haiek gure webgunean eskain dezaketela euren ikuskizuna guk programa dezagun korrika kulturalaren honen barruan. Loraldia festivaleko arduradun Amaia Ozerinek ere hartu du parte ekitaldian. Non Antigone antzezlanaren zati bat antzestu duen Xanti Agirrezabal aktoreak eta Einaut Zubizarreta musikariak Trigger lehenengo volumena proiektuaren lagina ere eskaini duen. Gainera, Loraldiak ekoitzitako hautsi da Anfora ikuskizuna kulturalaren aurtengo edizioaren proposamena aurkeztu du Ozerinek. Iraganarekin hautsi eta sormen jarrera garaikidea eskaini nahi zuen Atxagak Etiopia izkribura sortu zuenean. Jarraian, lan horretako hainbat poema Ruper Ordorikak musikatu zituen eta hortik bere musika ibilbideari hasiera eman zion eta hautsi da Anfora diskoa jaio zen. Berritzaileak diren poema eta kanta haiek badute zer konta gaurko garaietan ere. Horregatik hautsi da Anfora disko osoa hasieratik amaierara, eszenaratuko dute Ruper Ordorikak, Bernardo Atxagak eta Mugalariz musika taldeak. Aurreratu duenez, Euskal Herriko 6 udalerritan ikusi ahalko da hautsi da Anfora. Senperen, Iruñean, Bilbon, Eibarren, Gasteizen eta Oreretan. Horrekin batera beste hainbat emanaldiei egingo dietokia korrika kulturalak Euskal Herriko txoko askotara zabalduko direnak. Horrez gain, korrikarekin lotuta ere, martxoan Amurriotik abiatuko den ekimena ez da Arabako Errioxatik pasako, baina horrek ez ditu eskualdeko euskaltzaleak geldiarazi eta ibilbide propioa egiteko lanei ekin diete, bestelako kulturrekitaldiak ere antolatuko dituztela aurreratu egin dute. 22. korrikaren ibilbideak 334 kilometro inguru egingo ditu Araban 4 egunetan, baina ez da Arabako Errioxako lurretatik pasako. Horrek baina ez du eskualdeko euskaltzaleak ezer egin gabe utziko eta dagoeneko egitasmoak antolatzen hasi dira euskararen aldeko aldarria bertatik igaro dadin. Izan ere, 2013an eta 2017an egin zuten modu berean, aurten ere korrika propioa antolatuko dute.
Txiki-txaka elkarteak bilera deitu eta azkenean apirilaren 9 goizez Nafarroako Biana herritik eta Bastidatik zutabe bana aterako da, eta herri ezberdinetatik igaro ostean guardian bukatuko dute eguna. Horrez gain eta oraindik ere xehetasun guztiak erabakitze badaude ere, zenbait kultur ekitaldi antolatzeko asmoa dutela aurreratu dute Arabako Errioxako euskaltzaleek. Onaino gaurko albistegia, baina jarraian gaurkoan gurean gaur magazinean Eduardo Zubiaurre Konfebaskeko presidenteari egindako elkarrizketa izango duzue berriro ikusgai bueltan, solasaldiari irekiko diogu tartea, orain arte. Gobernuaren ahalmena da gutxieneko soldataren kopuruak ezartzea eta eragile sozialekin pixkat eztabaidatu eta jakinarazi ondoren gaur hartzekoa da erabakia. Atzo izan genuen, Eta egunero legez, elkarrizketari tartea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Eduardo Zubiaurre Konfebaskeko presidentea da bera. Eguerdion eta ongetorria Amaika telebistara. Eguerdion, Leire, ze moduz. Lan erreformaren ostean, Madrilgo gobernua soldataren gaiari heldu dio, eta gaurkoan bilera dago Madrilen bertan, lanbidarteko gutxieneko soldata hori igotzeko proposamenarekin, 1.000 eurora igo nahi dute. Zein da Konfebasken iritzia? Kaixo, bai, egunon. Bai, holan da, gobernuaren ahalmena da gutxieneko soldataren kopuruak ezartzea eta eragile sozialekin pixkat eztabaidatu eta jakinarazi ondoren gaur hartzekoa da erabakia. Atzo izan genuen, COen ere batzorderagileko bilera eta han ibili ginen gaia aztertzen, ez da. Orduan, nahiko adostasune izan zen, gai honen inguruan, egoera berezia dela, susperraldi batean gaoz, jente asko, enpresa asko oraindik ere zailtasunetan, eta gehien bat, gai honi dagokionez eta gutxieneko soldatari dagokionez, danok oso presente geneukana, zera zan, ez da, azkenengo urteetan izan diran igoerak, eta nahiko igoera mardulak izan dirala, azken 3 urteetan eguneko 30 baino gehiago igo da, azkenengo 5 urteetan eguneko 40, eta beraz, iruditzen zitzaigun hainbat jardueretan, hau da, balore erantzi eta lehiakortasun gutxiko hainbat jardueretan, oso zaila izango zala horrelako koste igoerak, onartzea, jasotzea, eta euren jarduerekin jarraitzea. Beraz, hori kezka iturri bazan, eta horregatik izan zen, eta izan ditudan arrazoia kontutan hartuta, kontrako jarreraren pixkat gehiengoak zeukan iritzia, ez da, kontutan izan da igoera handiak izan dirala, eta momentua behar bada hainbat jardueretan, balore erantzi gutxieneko zeretan, arazo bat izango dela. Eta gero gure realitatera etorriz, Konfebasketik eta esaten duguna, zorionez, Euskadiko autonomia erkidegoan, ez da jende asko, pixka soldata, gutxieneko soldatapean dagoena zorionez, gehienok hortik gora jasotzen dugu, baina badira 4 bat edo, pixkat kontratupean gauzen guztion 4 bat edo, baldintza horietan ari diranak, eta hor berdina, ez da, gehien bat etxeko zerbitzuetan, ostalaritzako, eta komerzioko pixkat jarduera txiki horietan, eta zailtasun gehienak dituztenak horrelako soldata igoerak derrigorrez jasotzeko. Aipatu duzu ez, eta COek atzokoan ere aurkakotasun hori agertu zuen, izan ere esanez aipatu duzuna, ez da, enpresarientzat ondorioak ekarriko lituzkeela igoera horrek, dena den badirudi aurreikuspena da onartuko dela gobernuaren eta sindikatuen arteko akordioarekin. Bai, lehen aipatu dudan bezala gobernuaren ahalmenaren barruan dago gutxieneko soldata zera ezartzea, da badirudi beraren asmoa hori dela, 3,6ko igoera bada irailean jadanik egin zanarekiko, eta aipatu dudan, ez da, igoera horiek metatzen doiaz, egia da, portzentaietan kopuru handiak dirala,
Ordaindu behar duenak, hau da, lehen aipatu ditu da, jarduera normalean txiki, etxeko zerbitzu, terrolakoetan, zailtasunak izango dituztelako, dituzten enplegua mantendu edo barriak sortzeko. CEO-ren iritzia bai kontuan hartu zela lan erreforma negoziatzerako orduan, eta Confebasketik argi ezten duzue, begionez ikusi duzuela erreforma hori, sindikatuen eta CEO-ren arteko akordio batera iritzi izana, nola baloratzen duzue? Bai, urte bukaeran izan zen akordio hori, 9 hilabeteren, negoziaketako 9 hilabeteren ondoren, izan erraza, hasierako plantamenduak oso aldenduak zeuden, baina lan askoren eta negoziaketa ordu askoren ondoren, eta azken momentuan lortu izan ziren pixkat eztabaida eta alde handienak pixkat lehuntzea eta akordio batara iristea. Eta berez akordio hori izatea, lortzea, egonkortasuna ematea lan merkatuan, lan arauetan eta enpresarien ikuspegitik aurreko malgutasun bitartekoak mantendu izana eta sindikatu eta gobernuen aldetik esate baterako aldi baterokotasuna jeisteko, murrizteko bideak arkuitu izana, gehien bat nik uste dut amankomuneko adostasun batera iritsi ziala, segurenez inor esan oso guztiz pozik geldituko, baina bai, danok baloratu genduan, akordio on bat izan zala, egonkortasuna emango lukeena, lan merkatuak dituen hainbat ahulezi gainditzen hasteko bideak eta markatu zitezkena, era berean malgutasenezko bideak ere mantentzen zira, kontratu motetan barritasunak, baina baita ere mugagabea dan horrelako etena izan dezaken kontratu barri bat, eta horrek asko akordio bat izan zen, egonkortasuna ekarriko lukeena, geuzak garrantzitsuetan adostasunera iritzi izana, benetan positiboki baloratu genduan eta aurrera egiteko baldintzak eskaintzen zituena. Euskal Alderdiek, EH Bilduk eta EAJak hala ere zuten reforma hori babestu, eta artean hitzarmenen estatalizazioaren gaineko eztabaida hori egon zen. Nola baloratzen duzu eta zein da egiten duzune irakurketa bi alderdi hauen jarreraren gainean? Bai, egia da, elkarrizketa sozialeko mailan adostasuna lortu zala, baina errege dekretoa gero kongresutik pasatu behar zan eta onartua behar zuen izan. Eta hori eremu soziolaboraletik eremu politikora pasatu zen adostasuna, eta hor beste gako batzuk eta beste ikuspegi eta zilegitasun osoarekin beste irakurketa eta proposamen batzuk egin ziren. Aipatu duzun gaiari buruz, hau da, hitzarmenen lehentasunari buruz, guk hasieratik nahiko argi ikusi genduan gai hori esala izan eragile sozialen artean benetan eztabaidagai eta ez da ardura iturri bat. Guk Euskadin 2017an sinatu genduen lanbideen arteko egiturazko zerbait hitzarmen bat, eta horren arabera gure autonomia erkidegoan sinatzen ziren edozein hitzarmen lehentasuna ematen genion estatukoekiko. Eta hori edinot, eragile sozialen artetik ez dut uste sekula izan dela eztabaida gai bat, eremu politikora pasatun danean proiektua, arazo hau edo gai hau azaldu da eta mai gainean jarri da, eta beste ikuspe batzuk eman dira, gure ustez gehiegizko garrantzia emon zaio gai honi, berrio diot, 2017tik Euskadin gaindituta eta bermatuta dagoelako, baina horrelako beste berme edo seguritate juridiko bat emon izan nahi izan zaio gai honi, eta azkenean ez da posible izan eskakizun hau Madrilen onartua izatea. Gobernuak aurkituzun beste bide zigor bat, erredekretua onartu zedin aldaketari gabe, eta horrera joan zen aurrera azkenengo egunera arte, eta gero botazioan ikusi genitun lonako goraberak eta susteak izan ziren, baina danon iritziz eta zorionez errege dekretori onartua izan zen, nahiz da goraberak tartean izan, eta alde horretatik nik uste dute pozgarria dela. Esan dugu, EH Bildu eta EAJ
EAJak aurka buskatu zutela, eta hain zuzen EAJaren jarrera hori horrek ondorioak ekarri ditu. Atzokoa egitekoa zen elkarrizketa sozialeko mahaia, baina Komisiones Obreras sindikatuak eskatuta atzeratu egingo da ez daudelako adose EAJak izan duen jarrera horrekin. Harritu zaituzte gertatutakoak? Bueno, lehen aipatu dudan bezala, hor politika eta eragile sozialen arteko, pixkat, ez dakit nola esan, eztabaidak edo trukaketak edo izan daitezke, hemen dano daukagu gure eskubidea, nahi dan irakurketak egiteko eta nahi diran, adierazpenak egiteko, hori zilegitasun osoz, baina berrio diot, Euskal Herriko, Euskadiko elkarrizketa sozialeko partaide geran guztiok dano baloratzen dugu hor egiten dugun lana, amankomunean egiten ditugun azterketa proposamen, lortzen ditugun akordioak, konzertazio gune bada, politika publikoak zuzentzeko, edo baldintzatzeko, edo zerak ere gunea bada, eta bai Eusko Jaurlaritza, sindikatua, parte hartzen dugun sindikatuok, eta enpresari elkarteok, nik uste dut oso lan onuragarria egiten ari garala, horrela baloratu izan dugu beti, momentu honetan, komisionesek adierazpen horiek egin ditu, denbora bat eskatzen ari da bere barne hausnarketa bat egiteko, baina ez dut uste horrek benetan oztopatuko duenik, mai horren jarraipena, benetan diot bertan egiten da lana, garrantzitsua eta onuragarria dalako gure herriarentzat. Elkarrizketa sozialeko mahaia izpideela eta labe sindikatuek ez dute bertan parte hartzen, ala erabaki dute, eta hain zuzen erreformaren aurka agertu diren sindikatuak dira, ezta? Besteak beste, lan erreformaren aurka labek dio, hemendik aurrera mobilizazio ziklo berri bat eraiki edo egin irekitzeko beharra dagoela. Eta besteak beste aurrekoan adegiren egoitza okupatu zuten protesta gisa erreformaren aurka, nola ikusten duzu egoera guzti hau? Aipatu duzun gertakari hori benetan onartezina da, benetan salagarria eta horrelakorik gertatzea benetan kezkagarria eta oso txarra, ez da. Tamalez, nik ez dakiz zergatik horrelako gauza gertatzen diran, begirune falta osoa da, hemen danu daukagu eskubidea gure iritziak izateko, gure proposamenak egiteko, baina zerbait behar baldin bada eragile guztion artean begirunea eta besteekiko iritziak errespetatzea, ez da. Beraz, hori guztiz alagarria eta guztiz horrelako gertakarien arka gaude. Eta hortik aurrera, nik ez dakit labeze ekimenetan nahi dituen martxa jartzea, gu berrio diogu behar dana da negoziaketa, elkarrizketa, akordiotara iristea, horrela egiten dugu hainbat sektoretako hitzarmenetan eta gai instituzionaletan ere lan erreforma eta horrelakoetan ona izango litzateke Madrilen gertatu den bezala hemen ere elkarrizketa sozialeko mailan danak parte hartzea eta bakoitza bere iritziekin eta bere ikuspegitik gaiak eta ikuspegia partekatzea eta zoritxarrez aipatu duzun bezala hemen badira bi sindikatu gainera gehiengoa daukatenak erabaki zutenak horrelako foroetan parte hartzea, baina nik uste dut hori tamalgarria dela eta besteok egiten duguna gure erantzukizunaren pixkat bidetik gure lan egin, gure ekarpenak egin eta gaiak aurrera eraman. Labek ere, besteak beste adierazi zuen, erreforma honekin ez dela bake sozialek egongo. Honelako adierazpenak entzunda pentsatzekoa da lan gatazka gehiago etorriko direla hurrengo hilabeteotan? Espero dezagun ezetz, ez da, esaten dudana, bakoitza bere ikuspegiak eta iritziak izan ditzazke, eta errespatagarriak izan ditezke, baina ez dakit nik gehiengoa horretan dagoen, erreforma honek aurrekoa aldatu du, gauza batzuk danondako hobetu ditu, eta horrez dira momentu honetan joko arauak, eta horren arabera, egin behar diegu aurre ditugun erronkeri, lehenengo krisi honetatik etaratzea, eta gero, abian daude eraldaketa handi hoiei, energetikoa, klimatikoa, digitalizazioa eta danon artean herri bezala aurrera egin eta era arrakastatzu baten gainditzeko moduan egotea eta horretarako gatazkak baino behar diana da hitzarmenak, akordioak eta amankomuneko lana. Espero dezagun bere asmo horiek egiez bihurtzea.
Hainbat greba deialdi izan dira azken asteotan eta iragarpenak ere egon dira datozen asteetarako, izan adibidez Bizkaiko zahar egoitzetan, atzokoan, datorren asterako Gipuzkoako zahar egoitzek ere iragarri dute, Osakidetzan ere egingo dituzte lanuzteak, otsailaren amaieran, guzti honi nola aurre egingo dio Confebaskek? Bueno, Confebask horrelako zeretan, hitzarmenetan eta negoziazeketan ez dago parte hartzen, ez bere kideak, ez bera zuzenean, administrazioarekin, batakin ero bestearekin lotura daukaten jarduerak eta negoziaketak izaten dira normalean, da bai, dano dakigu ikusten dugulako, aspaldietik datozen gatazka diala, hor ez da posible izaten, ez da posible izan azkenengo urteetan adostasunetara iristea, eta beharrezkoa dana, hoxe ez da, elkarrizketetan jarraitzea, eta posible da ninean, adostasunetara iristea. Gatazka beti dira arazo bat, beti dira kaltegarriak, eta oso gutxi egiten dute honetik, eta bai asko kaltetik ez da, eta zenbat eta gehiago saiestu, asko sobeto. Ez dakat komunikik adibietan ikusten duguna baino informazio gehiago hori gu zuzenean parte hartzen ez dugulako, baina espero dezagun adostasunetara iristeko gaitasun hori ere laster izatea. Ekonomiaren alorrean, azken hilabete hauek mugituak izan dira, ez da, alde batetik koronavirusak eragindako baja horiek daude, bestaldetik baita ere hilabetetan zehar ikusi dugun inflazioa, prezioen gorakada hori, osagaien hornidura falta, mikrochipen krisi horrekin, nola egiten ari dira, nola moldatzen ari dira euskal enpresak testuinguru honetara? Dana dira benetan kezka iturriak eta gaina arazo benetan abarmenak gure jardueretan. Bere eragina dauka, jakina, horrei oztopatzen ari da hazkundea, eta, zorionez, iaz ere izan gendun horrelako susperraldi indartsu bat, 5% igoera izan genuelako, baina ez behar bada aurre ikusitakoaren tamainakoa, ez da. Horrek guzti horrek arazoa dira, kezka iturri eta baita ere galga gure garapenerako, baina zorionez, posible izaten ari da jarduerari mantentzea, susperraldia mantentzea, nahiz ez da geldoago izan. Eta guzti horrek sozetan eragina baldin badakao da enpresen errentagarritasunean. Hori bai dela benetan arazo bat, enpresak errentagarritasuna galtzen baldin badabe, lehiatzeko gaitasuna eta irauteko arazoak izango dituztelako. Beraz, momentu honetan naizta jarduera izan, naizta hazkundea izan eta naizta aurreikuspe onak izan, benetan kezka iturri eta arazo handiak dira eta errentagarritasunean diodan bezala eragina dukatenak. Alde batetik mikrochipen krisi hori dago, ez da, batez ere autogintzaren sektoreak pairatzen ari ditu ondorio horiek, gaurkoan Europar Batasunak adierazi du diru laguntzak bideratuko dituela, Europan bertan mikrochip horiek sortzeko erantzun bat izan daiteke. Bai, jakina, daukagun arazo askoren artean hornidura alorretik mikrochipena dago. Pandemiak zerbait ekarri baldin badu, izan da digitalizazioan horrelako abiadura azkar bat, eta zetorren prozesori areatzea, badiru idana dagoela txip horiekin eta mikrochip eta erdiare eroale horiekin lotuta, eta zegoen eskaintza alde batetik gaitasun bat zeukat, eta beste alde batetik nahiko urrin dago, esate baterako, aipatzen den bezala, Korean eta Taiwanen, ez da, eta horren ondorioz badaude hainbat sektoren eragina handiak jasatzen ari dira, hornidura gabe gelditzen ari direlako, autogintza da sektori nabarmenena, duela 6-8 hilabete izugarrizko jarduerakin zebiltzan, eta momentu honetan fabrika handia geldirik eta bere hornidura kate guztia asko ertekin eta arazoekin bere jarduera mantentzeko, naiz eta eskaria izan. Eta, Europar Batasunen hartu dudan ekimen hori, garrantzizkoa da, eskaintza alde batetik handitzeko, eta baita ere gaitasuna izateko alor horretan ere, eskaintza, teknologia eta behar diran ahalmenak izateko. Gertatzen dana da, sektore oso teknologikoak dirala, teknologia gaitasuna behar da, inbertsio handiak behar dira, eta gaina denbora behar da, gaitasun hori garatu alizateko, lantegi horiek edo ekoizpen gaitasun horietara iristeko, dirua
teknologia eta denbora behar da, eta zenbat eta arinagoa zita hobe, baina urteetan arazo hori izango du. Prezioen gorakadaz ere hitz egin dugu, enpresetan izan duen ondorio ez, baina oro har gizartean erosteko ahalmena jaitsi egin da. Urte honetan hainbat hitzarmen kolektibo negoziatzeko urtea izango da, eta sindikatuek adierazi dute dagoeneko soldata KPI-aren parean jartzeko izango dela gakoetako bat, ez? Nola ikusten duzu zuek gaia? Arazo handi bat, dan ondako dalako kaltegarria, KPI-a ezusteko igoera hori izateak gehien bat, eskaintza energetikotik etorri dana, gehien bat azkenengo hiruhilekoan gertatu izan dana, eta ezusteko eta azkenengo 29 urtetan, 30 urtetan eman estan KPI bezalako bat izatea, hain txikitik, hain kopuru txikietatik, eta horrelako tamaina handiagora iristea hain modu azkarrean, arazo handi bada norbanakoengan erosmen ahalmena asko gutxitzen duelako, enpresetan ere koste asko igotzen dituelako, eta hor ahalmenak hori pixkat orekatzeko eta galera horiek horrei aurre egiteko ezberdina dalako enpresen artean, beraz ez da izango horreza, gaia ondo ulertzea eskatzen duena, enpresen gaitasunak ere kontutan hartzea eskatzen duena, hitzarmen batzuk negoziatu behar dira, baina beste batzuk aurretik hitzartuta daude, KPI-aren igoerarekin hitzartuta daude, baina aurreikusitako KPI-a ez da inolaz ere gertatu denaren modukoa, eta horrek enpresetan benetan egoera jasan ezinezkoak ekartzen ditu, eta horrek eskatzen duena da elkarlana, egoera danen artean ulertzea, eta aldan neurrian akorditara iristea, eta hor badaudean proposamen non dana urte batean jasan beharrean, urteetan pixkat eragin hori banatzeko proposamenena, eta jasangarriago egitea enpresetan horrelako koste igoerak. Baina ez da gai erreza, aldea handiak ditu, dano gara men kaltetuak, eta adostasun bateko zera irtenbideak aurkitzea ez da izango horreza, horretan guztiz ados. Lehiakortasuna aipatu duzu lehenago, zuen kezka nagusienetako bat dena, aurreko urtetik datorrena, baita ere aipatu izan duzuen noizbait, estatu mailan ez, Espainiar estatu mailan, Euskadiko enpresen indarra gutxitzen ari dela, hori sumatzen ari zaretela, zein izan daiteke horren irtenbidea? Irtenbidea izan behar da lehiakortasuna handitzea. Lehiakortasunaren handitze horren ondorioz etorriko dalako inbertsio gehiago egitea, lanpostuak handitzea, jarduera ekonomikoa handitzea, diru sarrerak handitzea, eta azken finean herri garatu eta ongizatezko bat ukitzea. Eta egia da, horrelako azterketa konparatiboak inda, Euskal ekonomia ez dela azten ari, esate baterako, estatukoa, Madrilekoa, hainbat Kataluniakoa, Naparrakoa bezain beste, eta tendentzia horiek, joera horiek, kezkatzekoak dira, pixkat txikitzen edo bestea baino gutxiago azten ari geralako. Eta horrein bat faktore hon daitezke, baina izan daitezke azpiegiturak, izan daiteke fiskalitatea, hainbat inbertsio eta pertsona erakartzerakoan, eta baita ere, ditugun hainbat arazo partikular oso onuragarriak ez direnak, ditugun gatazka sozialak hainbat sektoretan, daukagun absentismoak, horrek ere gainkosto bat dalako, eta alde askotako arazoa da, eta egin behar duguna da, alde guzti horiek aldan eta neurrian, pixkata hobetzen joan, arazoa gutxitzen joan, eta gure erakarritasuna hunditzen joatea, irakarriarriak izateko, inbertsioetarako, jentea ona lanera etortzeko, eta bertakoa kanpora joan ez daitezen, eta kanpotik behar dugun jente hori gure gana ere etor dadin. Fiskalitatea aipatu duzu, Madrilen bezala fiskalitate eredu aldatu beharko litzateke hemen ere? Fiskalitateak beti dauzka bi ondorio, ez da, edo bi ezaugarri. Alde batetik izan behar da ekonomia, inbertsioak, lanpostuak eta areagotzeko, eta baita ere horren ondorioz sortzen den aberastasuna esate baterako berbanatzeko, bizkat zergekin eta sistema impositiboarekin. Eta fiskalitatearekin oso garrantzitsua da mundu ireki baten bizi garalako ingurukoak zer egiten ari diran ikustea. Eta gu bizi gara gainera Europa
Europa garatuan, ongizatezko eremu sozioekonomiko baten, munduan ez dago Europan bezalako gizarte kohesionaturik eta ongizateko sistemarik, eta ez da ere hemen dagoen inposizio fiskalik. Beraz, guk zerbait eskatzen baldin badugu da, fiskalidadean ere Europan eta Europako herri garatuenetan dauden baldintza, zerga mota eta tipo eta presio fiskal antzekoa izatea. Eta hor bai ikusten dugula, alde batetik fiskalidade personalean badudela hainbat figura Europan ez dianak eta hemen bai, eta batzuetan gaina tipo handiagorekin, eta gero enpresa mailan ere badaude hainbat arlo nun hemengo presio fiskala kotizazioetan eta besteak baino handiagoa dela. Beraz, horrelako ekimen edo ez dakit nola esan, erreforma, aldaketa fiskalak aurretik bai ikusi beharko genukela, beste toki batzuetan zer egiten den, azken finean dano gaudelako lehiatzen bai enpresa, bai lurraldeak eta herrialdeak, eta fiskalidadeak zalantzarik gabe eragina dauka guzti horretan, ekonomiaren suspertzan eta baita ere gizarte baten ongizatean. Lehiakortasunaz hitz egiten ari gara, eta esan daiteke paradigma aldaketa baten aurrean gaudela, enpresaren munduan, hainbat aldaketa etorriko direlako, batetik dago energia transizioa, baita ere digitalizazioa, Europako funtsak ere tartean dira, innovazioaren alor horretan hainbat erronka daude, hemendik aurrera enpresaren munduan. Bai, aldaketa garai batean gaude, jadanik hasita segona, krisi honek hainbat alorretan areagotu egin du, gaina Europa ere da inguru sozioekonomiko bat eta Europar batasuna non hainbat transizioetan gainera, pixkate ausartago edo eskakizuna handiako eremu bat, abiaduretan, konpromisoetan eta hau da, pixkate aldaketa energetiko eta klimatiko horretan, beraz, aldaketa garaietan gaoz, erronkak izango dira, bai norbanakoentzako, bai enpresendako, bai administrazioarenako eta herrietarako, eta erronka garaia, asmatu beharra, nahi baldin badugu ongizatezko etorkizun bat izan, eta hor danon artean asmatu beharko dugu. Alde horretatik, Europak erronka jarri ditu, konpromisoak ezarri ditu, baita ere, funtsa horiek daude, transizio hori pixkate leunago egiteko, funtsa horiek baldintzatuta datoz hainbat erreforma egiteko eta herrietan lehiatzeko eta hasteko baldintza hobeak izateko, beraz, aldaketa garaian, erronka handiak, aurrien behar diegunak eta asmatu eskero etorkizun oparo izango dugu eta hor asmatzen ez baldin badugu zailtasunekin aurre egingo diogu etorkizunari, beraz garai garrantzitsua. Eduardo Zubiaurre, Confebask Euskal Enpresarien Elkarteko presidentea, eskerrik asko Amaka Telebistarentzat tarte bat hartzeagatik. Eskerrik asko zuei eta nahi duzuen arte. Gabon berriro gaude gaurko sorazaldean, gaur Restirekin, ondotorri. Gabon. Eta eguzkirekin ondotorri bebai. Eta, justo orain ikusi egin dugu, ikusi berri dugu eguerdian Eduardo Zubiaurreri egindako elkarrizketa, eta horren arira, lehenengo gai moduan jorratuko dugu gaurko sorazaldean, lan erreforma lotu ondoren, soldata minimo interprofesional lanbide arteko gutxieneko soldataren eguneratzeari helduko dio Espainiako gobernuak. 1.000 euroan ezartzea eskaini die Comisiones Obreras eta UGT sindikatuei eta COE eta CEPIME patronalei. Horrek suposatuko luke 35 euroko igoera hilero. Gaur egin dute bigarren eta azken bilera gaiari buruz, eta proposamenak aurrera egingo du gizarte eragileen akordioarekin edo ura gabe. 1.000 euroren gutxieneko soldata hori, zuek biok nola baloratzen duzue? Ikusiko dugu ea 1.000 eurotan eratuko den, eta igoera oso handia da, eta konparatzen badugu, zen dagoen ingreso minimo vitala eta baita ere RGIa, konparatuta individualki zen, eta hori oso garrantzitsua da baita ere azaltzea, zen eta
Gauza bata individuala, dagoela bataz bestekoa, adibidez zenbat unitate familiarran dagoen zenbat pertsona daudezen, adibidez bi edo bi baino gehiago badauz, ezta? Eta orain nola dagoen antolatuta, dauz 700, adibidez RGA da 700, 800 eta 900. Claro, igoera oso aparentea da. Egia da beharrezkoa dela, bai, orain dela asko zen, eta RGA daramagu 2008ko bataz besteko minimoekin, orduan. Hau beharrezkoa zen, ez da? Eta hortatik ikusiko dugu ea 1.000 eurotara bernetan helduko diren. Nik uste dut oso optimista izan behar garela zen, eta ikusten baldin badugu familia, ez da, unitate familiar batean, 3 pertsona baino gehiago, orain badagoela bataz besteko ipinita 900 eta 30 algo dira, ez dakite ez dut gogoratzen guztiz memoriaz, baina dira hor dago muga, ez da? Orduan, igoera horretan baita ere suposatzen da, segun eta zenbat pertsona daudezen unitate familiar bakoitzan, igoera horri ere heldu egin beharko dio. Eta hortatik igoera galanta da, ez da? Eta hortatik begiratuko izango dugu ea nola egiten duten. Hori alde batetik, egin beharrezko aldaketa, bai, beharrezkoa da, baina ikusiko dugu ea baita ere hemen dago gako bat oso garrantzitsua den, hemen Euskadi mailan dela RGI eta ingreso minimo vitalaren arteko kudeaketa. Zergatik zen eta orain arte ikusi egin da nola lanbide, nola bideratu egin diren, eta ikusi dugu, justo ingreso minimo vitala izan zen, justo konfinamendu edo postkonfinamendu garaian ipin egin zen, ez da? Edo erregulatu egin zen dekretua, eta orain arte nahiko txarto moldatzen ari da. Eta, bueno, dagoen itzoiten hilera asko eta handia da, eta hortatik oraindik erronkak dauz, ez da? Bakarrik ingreso minimo vitala ondo regulatzeko, eta batez ere Euskadi mailan nola desregulatzen ari den RGIa eta ingreso minimo arteko desberdintasun hori. Gero ikusiko dugu ea hori nola zemotatako ekarpenak eta zemotatako eraginak izango dituen RGIan, zen eta hitz egiten dugu ingreso minimo vitala buruz, baina RGIa horrekiko lotura zuzena deko. Ordan, ikusi beharko dugu ea benetan zertan geratzen den. Beharrezko igoera, bai, baina orain dela urte asko gainera, ez da? Zen eta ikusi egin dugu, dauzdezen beharrak asko ere handiagotu egin dira, eta hortatik badagoen errealitatea eta kontsumo errealitatea guztiz ezberdina da. Nik esan nuke, igoera 35 eurokoa da, 1.000 eurora iritsiko da, horrek suposatzen du ehuneko 3,5ko igoera. Zer gertatzen da, momentu berean inflazioa igo da 6,7. Eta horrek esan nahi du, naiz eta soldata nominala igotzen dan, botere adkizitiboa jaisten dela 3 puntu. Eta horrari era hitz egiten, pertsonetaz zeintzuk soldata oso apalak dituzten. Gogoratu behar da, kanpaina elektoralan zehar, Alderdi Sozialistak eta Podemosekin paktatu ostean, esan zutela legislatura bukaerarako soldata medioaren ehuneko 60 iritsiko zela. Hori trasladatzen badugu Euskal Autonomia Erkidegora, horrek esan nahi du 1.900 euroko soldata minimoa izan beharko litzatekeela. Orduan, badirudi 1.000 euro asko direla, baina konparatzen badugu renta per capitarekin, eta bereziki konparatzen badugu Ipar Euskal Herrian dagoen realitatearekin, renta per capitak oso antzekoa dira. Baina soldata minimo interprofesionala Ipar Euskal Herrian 1.500 eurokoa da. Orduan, iduritzen zait, soldata minimo interprofesionala nahiko altua izatea ezinbesteko elementua dela, zeren ez du bermatzen soilik soldata minimo hori altuago izatea, biziketza gainontzeko soldata guztiak ere gorantza eramaten ditu, ez? Eta orduan iduritzen zait, soldata minimo interprofesionala ez dela konparatu behar minimo sozialekin, RGIarekin edo beste prestazio batzuekin, baizik eta soldata medioarekin konparatu behar dela. Eta batez ere, konparatzen badugu, Europako gainontzeko herriekin oso maila apalean kokatzen da. Zuk esan bezala, Madrilgo gobernuak konpromiso hartu zuen ehuneko 60 horretan heltzeko soldataren ehuneko 60 izateko, baina zuk esan bezala Euskal Herrian datuak aztertuta ez da hori gertatzen. Nun geratzen da beste behin Espainiako edo Kongresuaren konpromiso hori? Horrendikan 2 urte geratzen dira, orduan segurazki horrendikan soldata minimo interprofesionala igoko da. Nik hor gorakada hori kokatzen du taldez aurretik gobernuak hartutako konpromisoekin,
Baina gero ere, argi dagona da, hori gertatzen dela justo lan erreforma aprobatuta denbora gutxira. Eta hor, iruditzen zait, keinu bat egin nahi izan zaiola batez ere sindikatuei. Paradogiko da, lan erreforma bai ala bai onartu nahi zen patronala eta sindikatuen onespenarekin, eta kasu honetan, nahiz eta patronalak behin eta berriro esan duen ez duela begi honez ikusten, bala eta guztiz ere gobernuak aurrera egitea erabaki du, ez? Orduan, hor ikusten da, badagola nahikeri eta borontate politiko bat, eta keinu bat egin nahi izan zaiela sindikatuei. Bai, guztiz, ez da, eta, bueno, egia dela lan erreforma begiratuta, eta, bueno, hemen asko hitz egin duguna, ez da, nola joan den lan erreforma eta ze motatako gakoak eta utzuneak ikusi egin ditugun, egia dela, hori ikusten dela dagoela, ez da, voluntate bat, baina ikusi egingo beharko da, zen, eta horrekin lotuta da gero errealitate eta praktikan nola eramaten ditugun, ez da, eta gero ze motatako estrategiak eragiten. Beharrezko egoera bai baldin bada, eta lehen neguzkik aipatu egin dugu, Europa mailarekin konparatzen badin bagara, eta zein egoretan gauden, eta gero ipini behar dugu konparata kontsumoarekin, eta ja, Euskadi mailara zuk aipatu egin duzu moduan, zen motatako kontsumo maila dekogun. Ez dago oreka, eta oreka hori mantendu egin bada, nahi badugu, edo zemotatako politika fiskalak eraman nahi izan ditugu, eta zemotatako ekonomia sustatu egin nahi badugu. Eta ez badugu, edo ez baldin badugu, gastu publiko gehiago egiten, adibidez soldata igo edo bestelako baldintzak egiten, gero kontsumoa ez da ekartzen, eta horrek eragiten duen pilota badoa, eta gogora orduan. Ezinbestekoa da bestelako estrategiak egitea, eta bestelako igoerak emotea, eta bestela kontsumo maila ez doa inora, eta ikusten da, gure kontsumoa maila ez dago parekorik ez da daukagun soldatekin, eta gainera ja konparatzen baldin gara Europa mailarekin, pues bueno, denok ez da, bidaiatu egin garenok ikusten dugu desberdintasunak ugariek dire eta hor nabaritzen da. Nik esan nuke, Keynesek jada hori oso ondo teorizatu eta adierazi zuela, alegia, berak esaten zuen, soldatak igotzekotan igo behar dira soldata apalenak, zergatik, zeren gorakada horrek probabilitatea handia dauka konsumitua izateko, eta orduan konsumo handitzen bada, horrek esan nahi du, enpresek eskaera gehiago edukiko dutela, horri erantzuteko jendea kontratatu beharko dutela, horren ondorioz masa salariala handitzen da, konsumoa handitu egiten da, eta hor zirkulo virtuoso batean sartzen gera, ez? Orduan, hori Keynesek bere garaian jada 30. hamarkadan oso ondo teorizatu eta planteatu zuen. Eta ez bakarrik planteatu, baizik eta gero horrek eragina eduki zuen, Estatu Batuetan lehenengo Rooseveltek New Deal aplikatu zuelarik, eta gero Bigarren Gerra Mundiala bukatuta gero Europako herri gehientsuenak eta zentzu horretan diktadurak ezagutu zituzten herriak salbuespenak izan ziren, izan da Portugal, izan da Espainia eta baita ere Grezia, baina gainontzeko herrietan horrelako politikak aplikatu dira, eta zentzu horretan ez da kasualidadea Frantziak adibidez soldata minimo interprofesionala historikoki altua izan badu, baizik eta hori borontate bat izan da, konsideratzen baitzen ekonomia eta soziala uztartzea ezinbestekoa zirela, alegia ez dago garapen ekonomiko iraunkor eta sendorik ez baldin badago kohesio sozial minimorik. Eta orduan hori oso ondo planteatu da eta ikusia zegoen, eta horrek esplikatzen du zergatik soldata minimo interprofesionala maila nahiko goran mantendu den. Horrek bermatzen dio Hendaiako gazte bati edo ezain gazte bati gutxienez 1.500 euro ekitzea neto, eta horren bitartez bizimodu duin bat aurrera eraman ahal izateko. Espainian goratu behar da, Sánchezen gobernuak erabaki zuela soldata minimo interprofesionala igotzea. Sánchez gobernuari iritsi baino lehenago, soldata minimo interprofesionala 727 eurotan zegoen. Oso maila apalean zen Frantzian denaren erdia. Naiz eta renta per capita kasu batzutan nahiko antzekoak izan. Beraz, iruditzen zait 1.000 eurora iristea lehen pauso bat dela, Euskal Autonomia Erkidegoan 74.000 pertsona daude soldata hori kobratzen dutenak, eta argi dagona da, sektore vulnerableenak direla. Beraz, hoiek dira preseski eta lehentasunez lagundu behar direnak. Orain sektoreak aipatu dituzuela, zuek uste duzue honek sektore batzuk desagertzea ekarriko duela? Eta lehen guzki aipatzen zuen, ez da, Keynes nola, ez da, burutu egin zituen, eta bero bestek ekonomeri asko, ez da, burutu egin dituz, eta, bueno,
Gero, claro, hor dago espekulazio eta horrek zemotatako bestelako espekulazioak sortzen diren, eta batez ere, interes kapitalistei dagokienei, baina dagoena eta hor gertatzen dena, eta ikusten da, ez da, gero eta zuk badaiko zu kapazitatea kontsumitzeko eta kontsumitu egingo dozu. Eta gainera, ja gure sistema kontsumitzaia da, eta hortatik zuk izaten baldin badezu kapazitate hori edo errekurtsak hori egiteko egingo dozu orduan. Baina zer behar dozu horretako? Dirua eta hori egotzea. Hori da apostu zuzena konkretuki kontsumoa bideratzeko. Karo, ze gertatzen da? Adibidez, lehena ikuskik aipatzen zuen, ez da, gazteon egoera. Karo, gazteok adibidez orain ja bakarrik kontsumo oso basiko bata, adibidez, etxe bizitza bat edoztea edo alkilatzea, ipiniko dut ez da alkilatzea. Dakogun alkilerrekin ezinezkoa da, eta dakogun ez da soldata bataz besteko soldatarekin. Ordan, lehen aipatzen zen, ez da, 1.000 eurotan. Jo, ia gaztea asko kasi egin gara 700 edo 800 eurokin, ia gehienok. Ia gehienok horregaz. Eta gainera egin duguna da, horrekin konformatu zen eta da geneukara. Eta, eta batzuk ez da, gutxienez, ez da praktiketako soldata. Eta praktiketako soldata, ja, 300 edo 400 eurotan mugitzen ginen. Eta hortatik da, zerbait gu bizi izan dugun ordan. Sektoreak ez dira desagertuko. Eta, adibidez, askok eta lehen eguzkirekin, ez da, bainaren heldu baino lehen, geuden komentatzen nola aldatu egin den adibidez lanbideko perfilak. Eta lanbideko perfilak asko aldatu egin dira. Lan egabe daudezen pertsonak asko aldatu egin dira. Daudeze, super kualifikatuak, hau da, eta nik uste dut sobrekualifikazio batera heldu egin garela, eta gazte askok daukagu, daukagu masterrak, daukagu karrerak, daukagu ez dakizet, baina gero soldata minimo horretara, heltzerko, ia gehienok izan gara, hori 800 eta 900 nola independizatu bat gara. Nola, eta orduan gure bideak azkenean joaten dira beste sektore batzuetara. Ez gure sektora, eta gure sektora ia gehienoetan oso vulnerableak dira. Orduan, hor egingo dutena da derrigortzea batez ere sektore batzuei gutxienez, ez da, soldata dignoago bat izatera. Eta nik hor batez ere bideratu izan dut, nik pentsatu egin dut nire errealitatean eta hurbileko errealitatean bizi izan dodana. Ikusten baduzu Europa mailan, soldata minimo interprofesionala altuena dutenak, alegia, herri nordikoak, herbereak eta Alemaniak, horiek daukate langabezi tasarik apalena. Horrek demostratzen du, ekuazio horrek ez duela funtzionatzen. Egia dena da, Espainian konsideratu da eta eginda postua lehiakortasuna kostuen murriztean oinarritzea, ez? Eta 2008ko krisiaren ostean, Zapateroren gobernuak lehenengo eta Rajoyren gobernuak ostean, erabaki zuten, azken finean, Espainiak lehiakortasuna berreskuratu behar bat zuen, horrek suposatzen zuela besteak beste koste salarialak murriztu behar zirela. Baina badago beste eredu bat, eta hori da besteak beste herri nordikoek aplikatzen dutena. Eta da, lehiakortasuna ez oinarritzea kostuen eta beraz soldaten jetxieran, baizik eta oinarritzea kalitatean eta innovazioan. Eta noski, zuk asko inbertitzen baduzu ikerkuntzan, garapenean, berrikuntzan, asko inbertitzen baduzu formakuntza iraunkorrean, formakuntza inizialean, ez dago sobrekualifikazio arazorik, alderantziz, kualifikazio hori ezinbestekoa da, nahi baduzu, zure enpresak lehiakorrak izan daitezen, inovatzaileak izan daitezen, eta kalitatezko produktuak eta zerbitzuak eskaini ditzaten. Eta horrek bermatzen duena da, alde batetik lehiakortasun maila bat edukitzea mundu globalizatu batean, baina une berean ere bermatzen du soldata egonkorrak eta finkoak eta lanpostu sendoak edukitzea, eta horrez gain ondo ordainduak direnak. Eta hori da, herri nordikoek, herbereek eta maila batean Alemaniak ere ondo ulertu dutena eta apostu hori egin dute. Espainiaren eredua ez da berdina. Eta orduan, nola kostuen murrizketan oinarritu duten lehiakortasuna, beti dago presioa soldatak apalak izan daitezen eta ez daitezen asko igo, ez? Eta horregatik patronalaren diskursoa beti horretan kokatzen da. Oso ondo, orain beste gai bat jorratuko dugu, izan ere Hernanira goaz, Gobara duelako izena Hernaniko Kulturarteko Plaza Feministako podcast berriak, eta gurekin dugu pantaiaren beste alboan Itxaso leku ona, Hernaniko berdintasun zinegotzia. Gabon, Itxaso? Gabon zuei. Gabon, konta eguzu podcast berria aurkeztu egin duzue gaurkoan, espazio berri bat zertan datza, Gobara?
Bueno, Gobarada esan duzun bezala Hernaniko Kulturarteko Plaza Feministaren podcasta. Plaza Feminista, bueno, beste herrietan agian emakume etxeak edo ezagunagoak dira. Hernaniren kasuan, herriak berak daukan herri mugimenduaren izaeragatik eta prozesuan ala adostu zelako Kulturarteko Plaza Feminista da. Mugimendu feministarentzat referente izateaz gain, bada baita ere, mugimendu antiarrazistarentzako erreferentea eta internazionalistarentzako ere bai ez. Orduan, jakitun ginen 3 gai horiek batera lantzea erronka bat zela, eta erronka horri erantzuten dio baita ere Gobara podcastak ez. Audio bidez, 30 minutuko saioetan ekarriko ditugulako, 3 gai horiek gorpuztuta emakume referente ezberdinetan. Saio bakoitza emakume bati eskainiko diogu. Zertan inspiratu zineten podcastaren titulurako? Nodik dator Gobara izena eta zergatik hori hautatu zenuten? Gobara da, segurazki gehienek lehenengo aldiz entzungo genuen Maiale Lujanbiok txapela, Euskal Herriko Bertsolari txapelketako txapela buru gainean jarri zuenean Gobara zenaramaten amonei eskaini zielako. Gobara da garai batean arropa garbitzera labaderora eta joaten zirenean emakumek buru gainean zeramaten arropa pila hori ez. Orduan, horri referentzia egin nahi izan diogu, Hernanin ere badugu labadero bat. Eta, buru gaineko arropa, garbitzeko arropa horri buelta eman diogu eta trapu zikinak airera botatzeko gonbidapen bat egiten dugu, horrela irrati uginetan feminismoa zabalduz. Nondik etorre pixate kokatzeko edo Gobara sortzearen ideiaz? Hau da, zer nolako utxunea edo beharra topatu zenuten bai Hernani eta bai, suposatzen dute Euskal Herri osoan? Gure asmoa zen Plaza Feministak badauka gela bakoitzak emakume referente baten izena du. Hernaniko Berdintasun Kontseiluak aukeratu zituen erreferente horiek eta gure asmoa bazen, beraien bizitzak, biografiak ezagutaraztea ez. Eta itzaki horretan, beraiek landu dituzten borrokak ere sozializatzea ez. Hori egin genezake Plaza Feministan bertan hitzaldi zikloak edo dokumentalen proiekzioak edo antolatzen, baina horri buelta bat eman zaio eta uste dugu gaur egun askoz baliabide eraginkorragoa izan daitekela podcast formatuan emakume hauen borrokak ekartzea eta haiez hitz egiteko aitzakia bat izatea ez. Azkenean sentsibilizaziorako beste tresna bat, ikasteko, desikasteko beste tresna bat izatea, bai Hernanirako eta kasu honetan Euskal Herri osorako. Eta nori egongo da zuzenduta podcasta? Hortaz aritu gara azken aldian eztabaidatzen da usainentzako da eta lehenengo saioa prest daukagulako. Edo nori, esan nahi dut, feminismoaz, antiarrazismoaz eta internazionalismoaz ikasi nahi duen edo nori. Gai batzuk agian debate batzuk izango dira agian sakonagoak eta beste batzuk saiatuko gara alik eta ulergarrienak izaten, buruan badugu baita ere adibidez kasu batean ez, institutuetan entzun ahal izateko moduko produktu bat egitea. Eta hori, zabalik interesa duen hori, euskaraz izango da nagusiki hori bai, eta gero, lantzen dugun emakume referentearen arabera, tarteka egian sartuko dugu beste hizkuntzaren bat. Esan duzu ere podcast bakoitzean kolaboratzaile ezberdinak izango direla zuekin, baitu zue izen batzukia buruan? Saiatuko garena da, hori, emakume feministen parte hartzea bultzatzen. Adibidez, lehenengo saioaren kasuan, hartu dugun gaia, Simone de Beauvoir lantzen da lehenengo saioan, eta horretarako lehenengo elkarrizketa bat egiten diogu Irene Arraras itzultzaileari, Hernaniarra da bera, eta berak itzuli zuen bigarren sexua liburua. Orduan, aukera ezin hobea zen, gaiari heltzeko. Eta gero adibidez, bigarren zatian kasu hontan gehiago, saio guztien egitura hori izango da, ez? Lehenengo emakume referente horren ekarpena edo jasotzea, gai hortaz hitz egin dezakeen norbaitekin, eta bigarren zatian pixkat nola ekarri pentsamendu hori edo borroka hori gaur egungo realitatera, ezta? Eta beraz, gaur egungo ikuspegitik, inkluso edozeinen bizipenetatik, nola ekartzen ditugun borrokaiek gaur egunera. Feminismoak egitatuko ditu edukiak. Gaur egun ere, importantea jarretzen du izaten ideologia horretatik sortzea, ezta?
Bai, azkenean askotan ematen du ez, oso orokortuta dagoela ja, egia da mugimendu feministak azken urteetan referentzialtasun handia irabazi duela, baina, uste dugu garrantzitsua dela jarraitzea oraindik gai batzuk lantzen, pedagogia feminista egitea, etengabe aritzea berrasmatzen, ez? Lehenengo saio hontan ere adibidez, Simon de Beauvoirrek bere garaian planteatu zituen hainbat gako gaur egungo eztabaidekin parekatzen dira, ez? Eta, gutxi gora bera, konklusioa da, oraindik ez direla gainditu, ez? Simon de Beauvoirrek proposatzen zituen edo planteatzen zituen arazo ia gehienak, ez da? Orduan, uste dugu oraindik beharrezkoa dela, eta horrelako, proiektu asko beharko ditugula oraindik. Eta amaitzeko itzazo, referente feministak eta eduki feministak bai, baina baita ere arrazakeriaren kontra egingo duzue podcast honetan, ez da? Bai, hori da, esan bezala, Hernaniko Kulturarteko Plaza Feministak espazioak berak izaera hori du, herriko Amer Sosarrazakeria elkartea ere eraikinean bertan dago, eta udaleko kulturartekotasun saila ere, berdintasun sailarekin eta lankidetzarekin batera bertan dago. Orduan, alde batetik erronka handia da, hiru gai hauek batera nola landu, baina bestalde uste dugu momentu honetan baita ere mugimendu feministarentzako klabeak diren korapilo batzuei erantzun aldiela, ez? Podcast honek eta Plaza Feministaren proiektuak orokorrean, ez? Nola txertatu mugimendu feministan ikuspegi antiarrazista hori, ikuspegi dekolonial hori, eta ezinbestean uste dugu hemendik aurrera egiten dugun guztiak ikuspegi hori kontutan hartu behar duela. Besterik gabe itzaso, mila esker gurekin gaur egoteagatik, eta adi egongo gara, ea nola juten den podcast berri hori. Mila esker zuei, hau txamateagatik. Gabon. Beste bat. Eta hemen platoan jarraituko dugu urrengo gaiarekin, kasu honetan teknologia hizpide. Meta, Facebook, zena, Googleekin batera, egunero ezagutzen eta erabiltzen dugun online bizitza eraiki eta oinarritu duten interneteko erraldoietako bat da. Facebook eta Instagram sare sozial handienetakoak dira, mundu osoko biztanleriaren ia erdiak egunero erabiltzen dituenak, baina Metak Europa eta bere legeekin duen borrokan erabiltzen dituen erramintak ere badira, berriki. Europan Facebook eta Instagram ixteko mehatzua egin du. Instagram eta Facebook Europatik ezabatzearekin mehatxatu du Meta enpresak. Europarren datuak Amerikako estatu batuetara bidaltzerik ez badu erabakia hartu beharko duela adierazi du Mark Zuckerbergen konpainiak. Ez du argitu erabakiak WhatsAppi ere eragin diezaioken. Hain zuzen, Europan indarrean dauden hainbat legek eta arauk eramango lukete enpresa bere produktu batzuk Europatik erretiratzera. Izan ere, AEB-tako segurtasun eta trukearen batzordeari bidalitako txosten baten arabera, legeok agindu egiten diote nola transferitu, prozesatu edo jaso ditzakeen zenbait datu mota. Eta horrek bere negoziorako hilala bizikoak diren datuei eragiten die. Zehazki, Estatu Batuak eta Europaren arteko pribatutasun ezkutua izeneko ituna aipatu du Metak. Europako Batasuneko Justizia Auzitegiak bertan behera utzi zuena 2020ko uztailean. Halaber, SCC izeneko lege oinarriekin ere arazoak ditu enpresak. Irlandako datu babeserako batzordeako hartarazi baitio, balitekela SCC kontratu horiek ez betetzea Europar Batasuneko lege orokorrak. Zertarako erabiltzen dituzte gure datuak? Benetan gara kontziente aplikazioetan baimentzen dut hori ematen dugun bakoitzean? Nik esango nuke Metaren eta konkretuki Facebook edo Instagram edo WhatsAppen berezitasuna eta negozio modeloa oinarrituta dagoela preseski gure datuen erabilpen komertzialean. Konkretuki, horiek guri buruz izugarrizko informazio kopuru handia daukate. Kalkulatzen da, sare soziale gutxienez, pertsona bakoitzeari buruzko 3.000 informazio eta datu dauzkala, gutxienez. Horrek ze esan nahi du, gure iritzia, gure gustua, gure preferentziak, gure ohiturak oso ondo ezagutzen dituztela, eta informazio horiek izugarrizko balioa dute, zeren Facebookek eta oroar Meta multinazionalak egiten duena da, datu guzti horiek biltzen ditu, agregatzen ditu, eta gero saltzen dizkie hainbat enpresei. Eta horren bitartez, horrek ahalbidetzen du publizitate individualizatu eskaintzea.
zuk enpresa bat gisa ezagutzen baduzu kliente bakoitzak ze gustu dauzkan, ze preferentzia dauzkan, ze ohitura dauzkan, ze iragan daukan, ze ideiak dauzkan, horrek ahalbidetzen dizu, azken finean oso publizitate individualizatu eta espezializatu ematea. Zeren bestela, komunikabide klasikoetan, nahiko publizitate generalistak egiten dira, eta hor ikutzen da publiko zabal bat, baina ez zaio pertsona bakoitzari eskaintzen berak zehazki nahiko lukeena. Eta orduan, horregatik da estrategikoa Facebookentzat eta Metarentzat azken finean datu horien kudeaketa. Zer gertatzen da Europako auzitegiak 2020ko uztailaren 16an sententzia bat plazaratu zuen, zeinek debekatzen zion multinazional horiei Europan batutako datuak transferitzea estatu batuetara. Eta orduan muinean dagoen galdera hori da. Zer azken finean bereien negozio modeloa horren gainean oinarrituta dago. Sare sozialek eta bereziki Facebookek izugarrizko kapazitatea dute merkatu publizitarioa bereien garatzeko, preseski eskaintza individualizatu hori proposatzeko almena daukatelako. Komunikabide tradizionalek ezin dute hori egin, batetik datuak ez dauzkatelako, eta gero informazio hori individualki helarazteko gaitasun horik ez daukatelako. Eta orduan argi dagoena da horregatik ulertzen da zergatik Zuckerbergek eta Metak horrelako jarrera gogorra, irmoa erakutsi duen. Zeren ikusten ari da ere, azken bolaran Europar Komisioa ari dela normatiba, legislazioa gogortzen nahi duelako azken finean sare sozialen eta internet mundu hori erregulatu. Eta hori, Metak eta konkretuki sare sozial batzuek, Facebookek bezala, oso begitxarrez ikusten dute, mehatxu bat bezala ikusten dutelako, bereen negozio modeloari dagokionez. Eta aste honetan plazaratu da datu oso interesante bat, eta da, lehen aldiz Facebookek erabiltzaileak galtzen dituela. Oraindik negozioak oso borobila da, benefizio oso handiak egiten ditu, baina lehen aldiz ari da usuarioak eta erabiltzaileak galtzen. Eta orduan, zentzu horretan, ezinbestekoa zaio datuen erabilera eta komerzializazio horren inguruko negozio hori mantentzea, zeren bestela, bere benefizioak murrizteko arriskua dauka. Bai, eta, lehen komentatzen, galdera zan, no? Ea guk badakigu zer egiten duten gure datuekin. Inork, inor irakurtzen du benetan zer onartzen dudanean edo ematen dugunean, eta asko, nik adibidez horni buruzko tailerrak ematen ditu denean eta txikitzuei esaten ditu denean. Badakizue non sartzen zarete, non dagoen muga, non dagoen gure intimitatea, gure pribatasuna. Eta batzutan nik nago ahi esaltzen eta nik pentsatzen dut, eta esaten, baina nik ez dakit. Ez dakigu nola doan gure informazioa, benetan nork daki. Nori ematen diogu onartu eta denok dekogu orduan. Egia da eguzkik planteatzen duen, ea gure enpresetan eta hor dagoen gakoa da sistema kapitalista alde batetik eta bestaldetik enpresa hauek nola, zen motatako indarra duten, baina egia dela gero denok sartuta gaude. Nik pentsatu egin dut, ostras, imaginatzen dozu Instagram kaintzen digutela horrela bapaden, edo WhatsApp aldatzen duela, edo, eta jadanik hain sartuta deko gure egunerokotasunean, gure komunikatzeko eran gure jarrerak eta gure erlasiak egiteko. Eta pentsatu dut nik lan egiten dudan hainbat eta hainbat gazteogan, eta hortatik egia dala, ostras, zenbat botere dekoten, enpresa hauek zer egiten duten gure nortasunarekin eta gure bizitza pribatuarekin. Guk onartzen dugu gure bizitza pribatua jadanik ez pribatua izatea, eta hortatik dauzkagun datu guztiak eta ipintzen ditugun datu guztiak manipulatzeko eta egin aldezakete gainean, eta guk onartu eman egin dugu. Eta hortatik izango da, hor dago, hor atzen dagoen guda oso sakona, eta baina daukaten indarra, ez da indarra bakarrik kapitalismoan eta sistema da kontsumoaren baitetik, eta gu herritarron modun eta pertsona modun daukaten eragin zuzena. Eta orain gure relazioak, gure komunikatzeko erak eta guztia, interneten eta sare sozialen bitartez da hor. Orduan, daukaten indarra garrantzitsua da, eta Facebook, Mark Zuckerberg daukan indarra
Eta edaukan eragina, ez soilik, ez da, ekonomiarekin eta ikuspegi makro ikusita, baizita mikro eta zuzenki gu pertsona modun, eragina oso zuzena deko. Baina hor bai, ez da, uste dut, ez dela soilik mugak ipini behar ditugula, ez da, enpresaren mugak. Baita ere, uste dut, oso garrantzitsua dela da, herritarroi estea. Eta estea zer den pribatasuna nola mugitzen garen eta zemotatako erabilerak egiten ditugun eta noraino duaten diren. Zer eta horri buruz, eta hor dago gakoa, hor dago muina, ez jakitea ematen digu aukera, ematen diot ez da aukera enpresei egitea nahi dugu nazen eta benetan guk ez dakigu, hau da opio bat bezala, ez dakigu zer egiten dugun, baina hor sartzen gara denok. Eta hortatik ezinbestekoa da jakintasuna, zen da jakintasuna informazio ematen dizu eta informazioa beti bezala boterea da. Kasu horretan, maiz insistitzen da dimentsio ekonomikoan eta negozio modeloan, ez? Baina gero badago dimentsio politiko bat. Ikusi zen, adibidez, bai Trumpen hautaketan eta baita ere Brexitaren kasuan, Cambridge Analyticaren eskandaloak ondo erakutsi zuen, datu horiek erabiltzen zituztela ere informazio eta publizitate politikoa helarazteko herritarrei. Eta horrek arriskuan jarri ditzazke, azken finean, erabaki eta etorkizun politikoak. Eta estremora eramanez, askide ikustea, Txinako regimenak zer nolako erabilpena egiten duen sare sozialetaz eta internet bidez akumulatzen duen informazioaren bitartez. Alegia, kontrol sozial eta politikorako tresna oso indartsua bilakatzen ari da. Eta zentzu horretan iruditzen zait, oso ingenua gerala, ez geralako jabetzen edo ez dugulako jabetu nahi, zeren ez dik esan duen bezala, maiz sare sozial batean sartzen geralarik, hor daude kondizio batzuk eta onartu behar ditugunak, inork ez ditu irakurtzen dokumentu horiek eta klausula guzti horiek. Letra txikia inok ez du irakurtzen. Zer gertatzen da, behin seinatu duzularik, horrek esan nahi du, zure onespena ematen diozula eta orduan baimena ematen duzula erabilpen interesatuak egiteko zure datuei dagokionez. Zer gertatzen da, horri zait, edukazioaz eta sensibilizazioaz aparte, hor estadoak eta Europar Batasuna bezalako entidadeak erregulatu behar dute. Internet errealitate berri bat da, hasiera batean da selba bat bezala, alegia indartsuenak irabazten du eta bere arauak inposatzen ditu. Hor, erregulatzaile politikoen funtzioa da preseski arauak jartzea, mugak jartzea eta herritarren eskubideak bermatzea. Herritar gisa, pertsona gisa, intimitateari dagokionez, baina baita ere ikuspegi demokratiko batetik, zeren ikusten ari gara, sare sozialak zernolako influenzia eta eragina edukitzen ari diren ideologia eta ideia determinatu batzuk edatzerako orduan. Alegia, populismoaren garapena, eskumuturraren azkundea hain denbora gutxian ulertezina da, ez bada kontuan hartzen sare sozialek hartu duten pisua eta dimentsioa. Eta Trump hautatua izan zelarik, ikerketa bat egin zuten, zeinak erakusten zuen, bereziki gazten mailan lehen informazio iturria Facebook zen. Alegia, komunikabide tradizionalak bigarren maila batean geratzen ari dira. Eta hor, arriskua da, zeren ja, ez dago gehiago filtrorik, ez dago gehiago informazioaren verifikaziorik, ez dago gehiago informazio horren kontekstualizaziorik eta esplikaziorik, da informazio zuzena. Eta orduan, fake newsak garatzeko arriskua, manipulazioa areagotzeko arriskua ere oso handia da testuinguru horretan. Amaitzeko estio, 30 segundutan. Sare sozialik gabeko mundua irudika dezakezu? Orain ez zinezkoa da. Zinezkoa da. Eta daukagu supertxertatuta, baita ere gure jarreetan, gure kodigoetan eta gure komunikatzeko eretan. Orain, bapatean kendu badigute, pues igual agian, claro, hor dago adaptazioa, ez da, eta gizartearen adaptazioa. Baina egia da gure komunikatzeko erak eta danak, ez da, ikusten gara mugikorrekin gaudezela eta komunikatzeko era hortatik doa. Ordin geratzen gara mila esker behoi gaur bebai gurekin egoteagatik, eta zuek gogoratu bihar hemen egongo garela berriro gaueko 9:00 laurden gutxitan eguneko gakoak aztertzeko mila esker egoteagatik eta gabon.